Gaueko 3:54 pronostikoak betez 22 eta 21 irabazi diete Peio Etxeberriak eta Landak Peña Bigarrena eta Lozari Elizondon jokatutako B-serieko Masterseko 5. jardunaldiko norgehiagokan. Haze partida ikusi duguna, 6. jardunaldikoa izan da barkatu. Haze partida ikusi duguna, goitik beherakoa. 22 eta 21 irabazi diete, aipatu dugun moduan, batetik gogoratuko dugu Peñak eta Lozak aurreko astean galdu egin zutela 22 eta 20 jakaren eta eskuzaren aurka, Peio Etxeberriak eta Landak aurreko astean atsedenaldia izan zuten, baina aurreko jardunaldian sekulako jipoia eman zieten Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan Amianok eta Gabirondok, beraz, bibikoteak ezinbestean irabazi beharrean ziren, puntu bana dekin heldu dira sailkapenean eta norgehiagoka hasieratik tentsioa nabaritu da. Partida hasiera oso berdindua izan da, 7 gora arte, ondoren 12 eta 7 aurreratu dira, eta horrera arte nabarmendu behar dena da, batetik Landa oro nagusi izan dela atzeko kuadroetan, baina Lozak bikain eutsi diola aurreko astean bastidan ez zuen, aurreko astean ez, orain 2 aste, bastidan ez zuen bat ere partida ona jokatu, oso galtzaile ibili zen, konfiantzari gabe, behar bada eskuin eskua ere larri xamar zuela esan daiteke, baina gaur ongi eutsi dio Landaren erritmoari eta horregatik bikotea zuzen joan da 7 gora arte, eta aipatu behar da baita ere Peio Etxeberriak eduki duen jarrera, tanto bakoitza nola ospatu duen, zenolako garrantzia zuen horrek erakusten zuen, Peiok nola erakusten, nola ospatzen zuen tanto bakoitzan, normalean ez da oso pilotari adierazkorra izaten Peio kantxa barruan, baina gaur bai, gaur ikusi da tanto bakoitzak bazekiela zenolako balioa zuen, eta hori erakutsi du. Peña ere ongi aritu da, erasoan defentsan eta abar fin aritu da Peña, baina 12 eta 7 aurreratu dira, horre une batean oso askoz ere gehiago izan dira Etxeberria eta Landak atzean nabarmen agindu du, eta Etxeberria ere aurrean fin ibili da erritmoa ezartzen, eta Peña zulorik ezin ikusiz, baina bigarren zatia oso bestelakoa izan da, harrapatu egin dituzte, eta hemen Unai Landa konfiantza galtzen hasi da. Oraindik ere pilotari gaztea da Landa, naiz eta dagoeneko lehen mailako eta maila nagusiko hainbat partidetan parte hartu duen, oraindik oso pilotari gaztea da Jon Ander Peña, eta denbora eman behar zaio Tolosako Oiartzungo atzelariari. Oraindik ere pilota galtzen ditu, gaurko pilotalekua gainera exigentea zen atzelarientzat, bote arrokoa eta gauzak oso ongi egitera behartzen zuena, hala ere ongi moldatu da, baina zenbait pilotetan gehiegi arrotu du, edo beste batzu bera joan zaizkio, beste batzu gainera etorri, eta horre partida berdintzea lortu dute, gainera Peñak ere bere une gozoa izan du, horra 13 berdindu, eta 18 eta 15 jarri baitira aurretik, hor ere Carmelo Lozaren lana aipagarria izan da, nola atzean tarteka dominatu duen eta Landa deseroso edukitzea lortu duten, eta hor ere Peio apur bat konfiantza galdu. Oro har ikusi da, naiz eta norgehiagokan, tanto onak ikusi diren, tentsioa zegoela. Tentsioa nabaria zen tanto bakoitza zenbat balio zuen, bibikoteak krisialdian zeudela denaren beharrean, eta hori nabaritu zaie hainbat unetan. Hor, 18 eta 15 aurreratu dira, baita 20 eta 18 ere, eta hor dagoeneko bazirudien partida amaituta zegoela, baina Peio Etxeberria eta Landaren lehiakortasuna apartekoa izan da, une horietan ere nola defenditu duten, une gozoan ziren Peña eta Loza, baina nola defenditu duten, eta azkenerako Peiok gehiago asmatu du, eta horre 19 nazioa zela tanto horretan egon da partidaren gako nagusietako bat edo, hor Peñak keinu txarra egin du, ondorioz Lozari laburregi geratu zaio pilota, eta tantoa urdinentzat izan da, hor egon da gako nagusia, baina gero, hala ere, hurrengo bi tantoak egin dituzte,
eta azkenerako 20 berdindu dutenean, Zabalera inork espero ez zuen lekura sakatu du Pello Etxeberriak, eta horren ondorioz 22 eta 21 irabazi dute Etxeberriak eta Landak, eta honen bestez nola geratu da sailkapena, Peña eta Loza ia aukerarik gabe dira, ez dago gainera haien esku sailkatu ala ez, puntu bakarrarekin, eta Pello Etxeberria eta Landa bete-betean sartu dira lehia horretan, okerrez palimanago 2 partida geratuko zaizkie gaurkoaren ondoren, eta ikusi beharko da, 2 partida horiek aurrera ateratzeko gai diren, eta finalerdietarako dituzten aukera txiki horiek baliatzerik duten. Gogoratu beraz, Pello Etxeberriak eta Landak 22, Peña Bigarrenak eta Lozak 21, Elizondon